Grabatzen ari garen unean gaueko 10:06 minutu igaro diren honetan, Realak eta Raiok anoetan jokatu duten eSports Ligako lehen jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ezin zen, okerrago hasi Realarentzat denboraldia, bat eta bi galdu du Raioren aurka teorian irabazi beharreko norgehiagoka batean, eta hori nahikoa ez, eta gainera itxura oso eskasa eman du talde txuri urdinak gaurkoan, eta zalantzak jada sortzen hasiak ziren denboraldi aurreko zenbait norgehiagoketan, baina gaur ligako lehen norgehiagoka honetan areagotu egin dira, eta horiek aztertzen ere saiatuko gara gaurko bideo honetan. Lehenik eta behin errepasatu ditzagun hamaikakoak, Realean Imanol Alguazilek 11 jokalari hauen aldeko apustua egin du, Alex Remiro izan da tepean, lauko lerroa atzealdean Amari Traorez eskuinegaletik, Javi López debutaria gaur ligan Realarekin ezkerregaletik, Elustondok eta Patxeko osatu dute atzealdearen erdialdea, Euskarri moduan aritu da Urko González de Zarate, Brais Mendezek eta Beñat Urriendesek lagundu diote apur bat aurrera gozela erdi horretan, eta goian eskuinaldetik Take Kubo, ezkerretik Xeraldo Beker eta goian golaren arduradun edo Mikel Oiartzabal izan da egia da, asko aldatu direla euren artean hiru aurrelariak, gero sakonago aipatuko dugu hori, baina batzuetan Beker ere ikusi dugu erdian, Take Kubo ere ez da ohikoa, baina minutu batzutan zehar ere ikusi dugu, eta gero aipatuko dugu. Raioren aldetik berriz, Cárdenas izan da tepean, Ratiu eskuinegaletik lauko lerroan, Patxa Espino ezkerregaletik, Mumin eta Lejen atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Unai Lopezek eta Oskar Valentinek, ezkerraldetik izan da Adrien Barba aurrean, erdi puntan Isi Palazón, eskuinaldetik Jorge de Frutos eta goian golaren arduradun Randi Enteka izan da. Beno, partidaia da lehen da biziko 10 segunduetan hankaz gora jarri zitekeen, baina ez da ipini. Hor Realak atzealdean akats larri xamar bat egin du, iaia bakarrik geratu da atearen aurrean Jorge de Frutos, baina Jon Patxekok ongi atera du, Alex Remirok ez du bat ere irteera ona egin hor, eta benetan Jon Patxekok maixuki atera du lehen minutuetan, Realari kosta egin zaio norgehiagokan sartzea, jokalari garrantzitsuenek, Take Kubok, Bekerrek ezin zituzten baloiak euren oinetan eraman, Raio kasiera ona eman dio, nahiko kombinatibo aritu da Inigo Perezen taldea, eta esan dezakegu beste alde batetik ere lehen da biziko minutuetan gehiago izan dela, eta hor, Realean pixka bat ikusi da, ez, eskemaia da nahiko garbi zeukala talde txuri urdinak, Jon Patxeko eta Elustondo atzealdearen erdialdean, Urko González hor Euskarri postu horretan izan da, eta hortikan ez da atera, eta kosta egin zaio, gainera txartel horia ikusi du jokalari arabarrak, eta oraindik ere berde xamar ikusten da Urko González Realean Zubimendiren postu hori betetzeko, baina badirudi postu horretarako behintzat Aperribaik eta Olabek zuzentzen duten taldeak ez duela fitxaketarik egingo alde horretatik behinik behin. Eta Raioren aldetik berriz, ia da Raiok ere ez duela norgehiagoka distiratsua egin, baina bere kartak zituen armak oso ongi erabili ditu, oso ongi. Gainera, Realari ere saiatzen zen, alik eta ozka gehien egiten, gero Take Kuborekin egia da hor, Take Kubo hor Patxa Espinok sekulako zuloak utzi ditu une batzuetan, Take Kubok hor arearaino gidatu du baloia abiadurarekin, baina hor area barruan falta zaio Take Kubori, eta nik uste askotan aukera baduela eta gehiago jaurtitzeko esan behar zaiola hor area barruan bai baitu gaitasuna horretarako nipoiak, eta alde horretatik behintzat hobetzeko beta edo badu Take Kubok. Bestaldetik berriz lehen zatian ez da ia ezertxo ere gertatu, Beñat Urriendesek areaz kanpotik aukera bat izan du, Aritz Elustondok beste bat atezaina ez zegoela
utxe egin duena, eta Beñat Turrientes aipatu behar da. Beñat Turrientes gaurko albiste positibo bakarra izan dela esan daiteke. Sekulako partida atera du Beasaindarrak, zelai erdi horretan Imanoli argudioak eman dizkio zalantzari gabe Mikel Merinoren ordezkoa izan daitekela. Mikel Merinoren mailara iristea oso zaila da. Realak ere merkatuan ez dut uste Mikel Merinoren ordezko zehatzik aurkituko duenik. Sekulako jokalaria izan da, Realean egon den denboraldietan erabaz zelai erdian jaun eta jabe kalitate handiko jokalaria, baina badirudia Arsenalekin akordioa egina duela eta behintzat dirua utzita joango da, baina zelaian zeudenak beste jokalari batzuk ziren, eta esan dugun bezala lehen zatian aritzen eta Turrientesen aukera hori ez gain, beste ezerrez, Raio ongi jokatzen ari zen, Realari kostatzen ari zitzaion, saiatzen ari zen, baina gaurkoan batez ere erasoan hankazulo handiak utzi ditu. Bigarren zatiaren hasieran jada espero zen aldaketa bat egin du Imanolek, urko kendu du eta Zubimendi atera, urko oso berde ikusi du gaurkoan. Atzetikan egia da, pare bat baloi edo ongi atera dituela Gasteiztarrak, baina bestela batez ere presionatzerako garaian eta nahiko manso, nahiko motel, eta gainera txartela ikusi du, eta Imanolek jada kentzea erabaki du, eta Martin Zubimendi atera. Martin Zubimendi gaino jokalari maitatuagoa edo ez dut esango une honetan anoetan inor badenik. Liverpoolen eskaintza famatu hori errefusatu ostean, gaur itzuli da berriro ere anoetara, bere etxera Martin Zubimendi, eta egia da, bigarren zatian atera denean, nahiko deserosu ikusi dugu, oraindik ere noski, erritmoa hartzeke dauka ez Martinek, Eurokopan aritu zen, gerora oporrak izan zituen, gero itzuli zen, baina oraindik ere erritmoa hartzeke dauka Martinek, eta hala ere Realean bigarren zatian jokalari honena bera izan dela esan daiteke. Raiok ere aldaketa egin du, Unai Lopez kendu du, eta Gerard Gumbau atera. Unai Lopezek ere txartela zuen, lehen zatian 32. minutuan ikusia, horren noski eragina izan du. Aurten gainera postuz atzeratu du Inigo Perezek Unai Lopez, eta errenteriarrak beti Raioko 11koan lekua beti du, eta aurten ere badirudi jokalari finko horietako bat izango dela. Partida aurrera joan den heinean behintzat ez da gauza handirik gertatu. Egia da, gero hor 73. minutuan beste aldaketa bat ere egin duela Raio, kasu honetan Entekak kendu du Kamello ateratzeko. Entekak ere gaurkoan ez du partida ona egin, ez da agertu, baloi batzuk kontrolatu ditu, baina orokorrean Realeko atzealdeak ongi kontrolatua eduki duela esan daiteke. Beti aurrelaria oso kontutan hartzeko jokalaria izaten da normalean talde guztietan, baina gaur Entekak ez du bere partidarik egin inondik inora ere, eta bere ordez Sergio Camello atera da. Camello, partida hobexeagoa egin du, baina orokorrean ere ez du aparteko partidarik egin, baina gola egin du, gero aipatuko dugu. Eta 77. minutuan etorri da lehen zaplastekoa Realarentzat. Muminek, aderdiko atzelari batek, pentsa, aurreraino joan, baloia gidatu, Jorge de Frutosi eman. Jorge de Frutosek egia da zorte apor bat izan duela, baina oso bigun aritu da hor Realeko atzealdea, eta oso bigun esaten denean, oso bigun aritu dira, bai Jon Patxeko, bai Aritzer Ustondo, aritu behar zuten guztiak, eta Jorge de Frutosek sekulako zartako eman dio baloiari, langan jo eta gola egin du, eta lehen zaplastekoa eta Raioren lehen kolpea izan da hause. Gerora Reala saiatu da, baina teorian Raiok oso ongi jokatu ditu, esan dugu lehen zatian ere bere kartak, bazekien atzean isten balimaziren erabat, ez zutela ezerrez egiteko edukiko, orduan proposatzen jarraitu dute, baloia ahalik eta gehien edukitzen jarraitu dute, eta ongi atera zaie jokaldia. Realeko jokalariak ia gehienak jada erabat euren honetik irten da zeuden, eta
lehen da biziko gol honen ostean hain zuzen ere iritsi dira Realaren lehen bi aldaketak. Beñat Turrientes eta Takeku kendu ditu, eta Sergio Gomezek debuta egin du ligan Realarekin, eta Ander Barrenetxea. Beñat Turrientesen inguruan hitz egin dugu, aurten titular izatera deituta dagoen jokalaria, zalantza izpirik gabe, inungo zalantzari gabe gainera, gaurkoan argudioak baino gehiago ere eman dizkio, Imanoli oso protagonista zelai erdian, atzean lagundu behartzenean ere, areaz kanpotik sekulako jaurtiketa dauka Realak zubietan ikeragarrizko arribitxea dauka Beñat Turrientesekin, eta bere ordez Sergio Gomez atera da lehenik eta behin Takekuboren partidaz hitz egingo du. Takekuboren norgehiagoka oso argiak eta itzalak eduki dituena. Azkenean oso parte hartzaile izan da, berak behar du parte hartu Realaren jokoan, figura edo izar oso garrantzitsu bat baita, baina esan dugun bezala area zapaltzen duenean gehiago frogatu behar du atezaina. Pentsa, Dani Cardenasek lehen zatian izandako baloi bakarra gelditu behar izan du. Horixe izan da bere norgehiagokako geldiketa bakarra. Eta horrek zerbait esan nahi du, eta noski horren erruaren partea Takekuok ere badu. Eta nik uste hor, area barruan, area zapaltzen duenean, zerbait gehiago eskatu behar zaiola, vertikaltasun gehiago, ez askotan, kanporaka egiteko joera baitu, eta vertikala denean kubo horretarako doaiak baditu, zalantzari gabe, baina errendimendu hori atera egin behar izaten da. Eta Sergio Gomezen norgehiagoka, ez da asko agertu, oraindik ere sistemara egokitzeke dago, gaur zuen lehen partida, denborak esango du ea zer moduzko fitxaketa izan den, gaurkoan behintzat eskuinalde horretatik hanka aldatuan jokatu du jokalari kataluniarrak, eta gaur ez du ezer egiteko aukera handirik izan, eta beste Ander Barrenetxeak ere gaurkoan partida eskasa jokatu du, bere doaiak ez ditu aurrera atera, ez du une bakar batean ere izkin egin, abiadura baliatu, arean sartzen zenean ere erabaki oso onak ez ditu hartu donostiarrak, eta bai, azteko moduko norgehiagoka gaurkoan Ander Barrenetxearena. Bi aldaketa horiekin gauzak ere ez dira asko aldatu, egia da Reala pixkanaka ari zela areara gehiago hurbiltzen eta Raio apur bat kezketan sartzen edo, baina ez da alakori gertatu, gero gainera Raiok aldaketa bikoitza egin du De Frutos eta Enbarbak kendu ditu Txabarria eta Zis ateratzeko, jada atzealdeko aldaketak egiten hasi da, defenditzeko aldaketak Inigo Perez, De Frutosen eta Enbarbaren norgehiagoka, De Frutosek gola egin du, Raiorentzat gainera eskuinalde horretatik jokalari garrantzitsua da, bizia, vertikala, area barruan ere asko agertzen dena, eta Enbarba gaur ez du bere eguna eduki, ez du ia izkin egin, Raioren jokoan ere parte hartze gutxi izan du Enbarbak, eta partida nahiko diskretua izan da Raioko, Almeriako jokalari hoiarena, eta Zis eta Baliu atera dira, Zis eta Txabarria atera dira, Txabarria, jokatu dituen minutuetan ongi bete du, ongi mantendu du atzealdea, eta Zisek ere euskarri bikoitz horretan ederki bete du bere lana. Realak esan du, ez du ezer proposatu bigarren zatian, ez du aukera bakar bat ere izan, eta Imanolenek hori hobetu, asko daukate hobetzeko Imanolenek. 79. minutuan Ratiu kendu du Baliuren ordez, Ratiu gaurkoan partida nahiko diskretua egin du, ez da ere protagonista izan, atzealdean ia da, Bekerrekin eta tarteka kostatu zaiola, baina ongi bete du bere lana, ongi utzi du erabat jokozkanpo Beker, eta min hartu du 78. minutuan, eta horren ondorioz Balio atera da, bere minutuetan tokatu zaion lana oso ongi bete duela. Eta 84. minutuan Aritz Elustondok sekulako akatsa egin du Javi Lopezek ateratako galetik ateratako alboko sakea oso eskasa izan da, ustela benetan. Gero Aritz Elustondok ere akats larria egin du, Pade Zisek Sergio Camello bilatu eta Camellok ez du barkatu Alex Remiroren aurrean, hau bigarren zaplastekoa, baina
akats horrek odolkiak ordainetan eman dizkiolenik eta bain Realari. Eta hemen ikusi da, Realak fitxaketak behar dituela oraindik ere ezin dela plantilla itxitzat eman, eta gero Zubimendiren gol ona, ja partidari, itxura pixka bat emateko bintzat, Susic ere atera da, Oyarzabalen ordez, Mikel Oyarzabalen partida gaurkoan ere diskretua izan da, oraindik ere kapitainari, faltako zaio erritmoa hartzea, Susic atera da, ez du ezer handitarako denbora izan, baina baloiarekin eta Raioren atzealdeari ezin izan dio min egin. Eta partida eskasa gaur Realak, ondorio asko atera daitezkenak, baina positiboa gutxi, eta hurrengo norgehiagokarako Espainolen aurka, hobetu beharra dauka, asko gainera Imanolen taldeak, ikusiko dugu hor zer gertatzen, hauxe beraz esan beharreko, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.